Bilabete pasa dira Mendialdeko etxebizitza taldetik Baztanen etxegabetze kasu baten berri eman genuenetik. Orduan erran genuen eta gaur gogorazi nahi dugu Arizkunen familia bat etxetik bota nahi du putre funts batek. Tartean bi adin txikiko. Prentsaurreko honen bitartez salatu nahi dugu etxegabetzeak aurrera segitzen duela eta etxegabetze arriskua bere hortan dela. Azken bilabetetan, denbora irabaztea lortu badugu ere, hau ez da inondik inora akitu. Salatu nahi dugu ere, familiak presioak jasan dituela bankuaren eta putre funtsaren partetik. Akordio extrajudizial batera iristeko presionatuak izan dira, etxe bizitza utzi dezaten miseriazko lau sosen truk. Noski, ez da akordiorik egon, familiak ez baitu deus egiterik diru horrekin, bizitoki alternatibari gabe. Oartarazi nahi dugu, seguruenik, hau ez da izango, Baztango etxegabetze kasu bakarra, ez azkena. Gizarte kapitalista, krisian den honetan, gizartea den polarizazio ekonomiko eta soziala, geroz eta nabariagoa da. Etxe bizitzaren negozioak irabazi handiak sortzen ditu alde batean. Eta langileriaren geruza, geroz eta zabalagoen pobretzea bizkortzen da bertzean. Bizitzaren garestitzea orokortua den honetan, geroz eta gehiago dira beren bizi baldintza oinarrizkoenak ere ukatuak dituztenak. Eta horien artean dira noski, etxe bizitza merkatutik bortxaz kanporatuak direnak. Aurrekoaren adibide argia dugu etxegabetze hau. Non etrapuntz batek familia bat etxetik bota nahi duen irabazi ekonomiko hutsetarako. Badakigu etxe bizitzaren negozioa bultatzen duten politika instituzionalek ez dutela arazo hau konponduko. Eta are gehiago arazoaren erroa estaltzen laguntzen dutela. Badakigu ere etxe bizitza merkatu ondasuna den bitartean ez dela eskubide unibertsal doakoa eta kalitatezkoa izango. Eta badakigu hortaz negozioarekin akitu gabe ez dugula etxegabetzeekin akituko. Hori horrela izanik behar beharrezkoa dugu etxegabetzen aurka mobilizatu eta borrokatzetik hastea. Eta bide batez dei egin nahi dugu abenduaren 14ean Bilbon eginen den manifestazioan parte hartzera. Azkenik gau agerraldi honekin publiko egin nahi dugu etxegabetze honi zein etorriko direnei aurre egiteko antolatuta gaudela. Kasua iragarri ordutik Mendialdeko etxebizitza taldea eta Baztanen bizi nahi dugu elkarlanean ari gara etxegabetzearen kontra. Eta bide hortatik jakinarazi nahi dugu aurrerantzean eskualdeko etxegabetze kasuak jaso hartatu eta hauen kontra mobilizatzeko helburuarekin. Honako telefono zenbaki eta helbide elektronikoak jarri ditugula martxan. Mende etxebizitzataldea@gmail.com eta telefono zenbakia 664-009-1 Adi urrengo deialdiei. Etxegabetzerik ez Baztanen ez inon.